Arratsalde on denoi, nire izena Aitor Maleta da, eta bideo tutorial honetan, bideo dei batean parte hartzeko eta hauek antolatzeko argibideak emango dizkizuet. Horretarako, lehenik eta behin, erabiliko dugun software edo tresna aurkeztuko dut, gerora bertan nola sartu adierazteko eta bertan gaudenean jarraitu beharreko pausuetan sakontzeko. Honetaz gain, nahi izanez gero, gure deiak nola antolatu ere azalduko dut, gurasoan artean egiteko, denak biltzeko zailtasuna baldin badaude. Eta ondoren, etiketa zer den eta zertan datzan azalduko dut, ondoretara joa aurretik. Hau esan da, has gaitezen. Ja. Aukeraturiko softwarea Zoom da. Zoom Windows, Mac, Linux prozesadorekin erabili daiteken plataforma bat da. Eta gure ordenagailuetan deskargatu dezakegu aplikazioa, naiz eta interneteko bilatzailetik ere sar gaitezen. Nire gomendioa aplikazioa deskargatzea da, gerora urratsak errazago ulertzen baitira. Hala ere, aplikaziorik ez baduzu, antolatzaileak sorturiko estekan klikatu dezakezu. Behin aplikazioan gaudela, dei batera sartzeko unirse botoia sakatu beharko dugu. Antolatze kontu bat izatea eskatuko du, baina ez da derrigorrezkoa. Behin hau sakatuta, antolatzaileak erraztutako identifikatzailea sartu beharko duzu. Baita, beste ikusiko duten zure izena ere, adibidez, Aitor Maleta. Behin hau jarrita, unirse sakatu berriz ere. Baliteke pauso hau egiterakoan pasaitz bat eskatzea, antolatzaileak horrela nahi izan duelako. Ez baduzu, nire gomendioa berarekin harremanetan jartzea izango da. Bestalde, hitz egiteko mikrofona eta kamera aktibatzeko aukera emango digu sartu aurretik. Derrigorrezkoa ez den arren, komeniak duzula sartzea, eta mikrofonoa parte hartu behar duzunean piztea bakarrik. Deietan zarata gehiegi egon ez dadin. Deian zehar, bi hauek aktibatu edo desaktibatu daitezke, pantaiako bekaldeko botoiak sakatu. Hau deietan parte hartzeko izango litzateke. Orain ordea, deiak antolatzeko bidea azalduko dut. Bi dei mota daude, bapateko deiak eta programatuak. Bapateko deiak baldin badira, lehenik eta behin, saio hasi beharko dugu aplikaziotik, eta nueva reunión botoia sakatu. Mikrofona eta kamarak ondo funtzionatzen dutela ziurtatzen dugunean, deira partaideak gonbidatuko ditugu. Horretarako, participantes botoia sakatuko dugu, eta bertan, copiar enlace de invitación. Hau egitean, deira bideratuko duen esteka sortuko dugu. Posta elektronikoz, zein beste dozen kanaletik partekatu balko duguna. Aurkezpen bat prest izan ez gero, kasu honetan bezala, partekatzeko soilik konpartir pantalla aukera sakatu beharko da. Modu honetan, dano ikusi dezakete zure pantailan dagoena. Grabatu nahi izan ez gero, mas botoia sakatu eta ondoren grabar aukera aukeratu. Bukatzeko, detener grabación aukeratu eta deia amaitzeko finalizar para todos aukera sakatu. Hau egiterakoan, egindako bideo hori automatikoki zuen ordenagailuan gordeko da. Alde batetik bideoa eta beste batetik audioa edo entzutezko dokumentu hori. Aldiz, deia beste momentu baterako programatu nahi baduzu, programar aukera sakatu Zoomeko hasierako menuan. Bertan, hainbat datu betetzeko eskatuko dizu. Hala nola, deiaren gaia, data eta ordua, iraupena eta pasaitza. Naiz eta azkeneko hau hautazko izan. Hau osatzen dugunean, Zoomek esteka eta identifikatzaile bat sortuko du. Nahi dugunekin partekatu ahal izateko.
Nada. Bideo bat antolatu edo batean parte hartzen dugula ere, netiketa mantendu behar dugu. Edo beste hitz batzuetan, deia ondo joan dain kontuan izan barreko jokabide jarrebeak eta portaera onak. Hemen jarri dudan bezala, gomendagarria da arropa desegokia edo informalegia saihestea, batez ere, ingurune profesionalagoetan edo, e, ingurune lasai bat aukeratzea gomendatzen da, bideo bat egin alizateko. Alba da, erabili ideian, helbururako egokia den ondo neutro edo virtual bat, aplikazioak horrelako aukerak ematen ditu. Ziurtatu interneterako konexio on bat duzula, bai, etenik egon ez daitezen. Mikrofona eta altagozak dituzten entzungailuak erabili, audioaren kalitatea hobetzeko eta inguruan egon daitezken zarata horiek gutxitzeko. Saiatu kamera zuzenen begiratzen, batez ere hitz egiten ari izanenean, kontaktu bisualaren sentsazio hori sortzeko eta mantentzeko. Egon daitezen distrakzioak saioeztu, telefonoarekin ibiltzea, interneten nabigatzea, telebistari begira egotea, ondokoarekin hitz egiten, noski besten txandak errespetatu, gehien bat, errespetu maila hori mantentzeko eta hau ez dadin diskurtso hori ez monopolizatzeko, hizkera egoki bat erabili behar da, noski, irainak eta espresio desegokik alde batera utziz. Pantaila partekatzen badugu, edo zerbait baldin badugu aurkezteko, gomendagarria da iruzkin horiek prest izatea, eta noski puntualitatea mantentzea, bai, gara ez iristea bideo deira, bai parte hartzaile bezala zein antolatzaile bezala, eta batez ere respetatu beste parte hartzaileen pribatutasuna, eta grabatu aurretik, saiatu baimena eskatzen edo deia hasi aurretik dena zehaztuta guzten. Hau horrela, eta apur bat labur bilduz, esango nuke tresna hau modu eraginkorrean erabiltzeko aplikazioarekin harremana estutu beharko genukela, bere funtzionamendua ondo ulertzeko eta automatizatzeko, ezartzen diren datak errespetatzea ere oso garrantzitsua da, parte hartzaile zen antolatzailea garenean, hala ere antolatzaile izateak beste bota bateko erantzukizuna dakarrenez, garrantzi handia du hau zaintza eta dei edo bilerak ondo zuzentzea eta planifikatzea. Batez ere erakutsi beharreko materialen bat baldin badugu. Eta noski ezin ahaztu, aipatu egun etiketa hori mantentzea, bilerako kide guztiak gustora egoteko eta bilerako helburuak modu eraginkorrago batean lortzeko. Eta besterik gabe, hau izan da dena, espero du lagungarri izana eta emanako gomendio hauek kontuan izatea. Agur!